Arratsaldeon tripa beteta, baretzen da umorea, bazkal aurretik eta ondoren, daukagu saio doblea. Bihurtu nahiko genuke bertso, albaldin bada hobea, oilaskoak da postreak utzi, oilaskoak da postreak utzi dutena ozaporea. Arrazoi duzu bazkal ostean, zaporetsu gatoz bueltan, lehen jardun gara zazpi lekutan, zazpi probintzi plazetan, dantza eta doinu ibili gara, ta naiz ez egon penetan, orain kantatu nahiko genuke, orain kantatu nahiko genuke, probintzia guztietan. Hitzaren dantza ez ote zen ba, egun osorako martxa, baina bazkaldu eta nagiak eragina du bekantza. Zuek segitu tripan nahasten, proteinak eta kantza. Guk egingo dugu aurreskua, guk egingo dugu aurreskua, eta zuek esku dantza. Santxok esan du hirutan hemen, ta egin dezute jaramon, baino jateko mailan ezerrez, ta ezin zan lasai egon. Esan duten ez bertsolariei, behar zitzaien itxaron, neri ez gaizki begiratu zen, neri ez gaizki begiratu zen, ni ere hauen zaidengo. Beraz gure zain egon zarazu, erdipenetan oiana, Xabi eta Bidok bazkaltzerako bihurtu da zure zama. Ajurian bertan trago bat hartzen, ta guk ezin eraman, berandu heltzea izan da beti, berandu heltzea izan da beti, bertsolariaren fama. Bertsolariak berandu datoz, ene haze esklusiba, ta bitartean ezin eutxita zerbait jateko desida. Oianarena izan da errua, azalduko dut begira, lehengo urtean etzan iritsi, lehengo urtean etzan iritsi, pauten berandu etorri da. Zuei bultzaka eta berandu, baino heldu naiz sikira, ta jonek zion bertsolarien famain nahi nioke tira. Gaur neska batzuk atera dira,
Oiturak eta famak askotan puskatu egin behar dira. Famak puskatu ditugu asko, ez bat bi eta ez hiru, baina ajuria ingururaino hiruretan garapiko. Erruak gure aitarena da, denok zarete testigu. Guk ez genuen hartu nahi baina, guk ez genuen hartu nahi baina, trago bat atera digu. Hala izan da jasotakoa, nik azalduko dut drama. Guk genioen guazen aruntza, tagertu aita ta ama. Torikaina eta toripika batzuentzako trago bana, ta guaitoek beti bete behar, ta guaitoek beti bete behar, aita tamaren esana. Eta goizeko errepasoa eginez nahi nuke ekin, zazpi probintzi ederki pasa ditugulako Beñepin. Banan goren bat egin dezue eta nik ere banekin, zergatik ez da aurrez pasa Gipuzkoako dantzekin. Gipuzkoako dantzan bakarrik ibili zara zilindan, eta Bizkaian besteren batzuk zebiltzan plazako jiran. Ni fijatu nahi zure pausoan, ta gero sabiren biran, baina inortxok ez dakie hemendik dantzan paoterrak idan. Biokagurran ibili ginen bada argazki albuman, zuk badakizu ondo dantzatzen ezkerra eta eskuma. Gipuzkoan aldiz oiana dantzan, biak begira zer suma. Kanpokoa da etorri eta demostratu behar duna. Dakizkidan dantza guztiak ezin daitezke deskriban, ze parrandetan egokitzen aizagon musikan neurrira, baino oinkari dantza taldean aritzen naiz eta tira, nik zer dakidan ikusteko tan etorri gaur Hernanira. Hernani oso urruti dago, ez gara haraino joango, hemen dantzatu behar ditugu, gure peso eta zango. Honi kanpotan deitu diozu ta sabidudatan nago, azken urtean bera egon da hemen zu baino gehiago. Dimisioari joana naiz eta gaztelako karandola, baina jakizu
berriro ere etortzeko prest nagola. Eta oiana etor dadila ez zait batere asola. Gipuzkoar gabe etzan sortuko Algortako bertso eskola. Era igual espainoezanik Xabi ez ditut sinesten, hainbeste jende badagoelako proiektu hori babesten. Gipuzkoatik nabil Leioa eta Algortara jaisten, Alberia eskerdakin Lemoa eta Lemoniz bereizten. Ara orain zer kantatu duen gure zazek ez usteko, Lemoa eta Lemoiz naizan ditugun bat besteko. Algortaraino etorri behar bazara hori bereizteko, etorri berriz oraindik asko duzu hemen ikasteko. Dirudienez lehenago zuen GPS-aren beharra, orain ordea mapa batean erraztar lezake marra. Pentsa ezazu nola egiten dan, hau da galdera bakarra. Ba aldakizu non den Bizkaian bertso zentral nuklearra. Zuen etxean izan daiteke pixene eta alaba, Uriatarren etxean ere luke egingo traba, baino lurralde bereizketa hau gehiegiratoa jada, lehen zazpiak baktari ginean eta guain hau Gipuzkoarra da. Egia da bailen elkartzeko bota dugun izerdia, da orain berriz ezin ikusi elkarren aurpegia, baina Bizkaia eta Gipuzkoa aitor dezagun egia. Guk dugu bertso zentral nuklearra eta zuek erraustegia. Hori grabatu dutela eta esan duzunaz aiama, horrek agian lehengo bertsoa berreskuratzen narama. Gipuzkoarra zarela eta zu lasai egon oiana, niri ez didate erraz ahaztuko Donostira joan izana. Doinu bat artezagun ezagun antzeko, parean dauden horiek ona ekartzeko, edota gure hitzak hobeto batzeko, badu estribillo bateno kantatzeko. Hemen jendea dago begiratzen adi, ta estribilorako ez egon nahi.
beraz orain eten, non da Josu Lande eta pistarik ematen. Kantatu behar da behin gure buelta baten, ea estribilloaz oroitzen zareten. Baina ai, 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 ai. Ara gure tonuan noradan amindu, ta gure eztarria noladan humildu. Nonbait ezingo gera kanta hontan bildu, bainon anaxen ere ez zaiez deixildu. Doinuarekin egin guk pare bat bueltan, eta tonuarekin uminez betetan, baina ez egon penaz ez buruan eka, jada zuzendaria etorri da eta. Lehenago deitu eta etorri ezin da, orain etorri nahi du musika jakinda. Txapela ipinita soinua duginda, hau da efizientzia pertsona eginda. Baina nalasen ere, azolik ezia da, musua ematen entzonen du bakoitzian, ai, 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 ai. Baina nalasen ere, azolik ezia da, musua ematen entzonen du bakoitzian. Ta zenbat lortu degun fijatu zaitezten, musika edo dantza eta hitza beste. Norbait etorriz gero beste baiten eske, hiriburutzak ere ez zeukan hainbeste. Eta hortaz badugu nahiko irudipen, bertso kantuta dantza odola irakiten, soinularia eskatu eta ona irten, hemen edo nordakizeo zer egiten. Oianarena utzi behar dut joaten, musikari bat olasarri ez da izaten. Minutu bat pasadu apur bat entzuten, despacito horrela asmatuko zuten. Baina nalasen ere, asolik ez gara, musua ematen entzonen du bakoitzian, ai, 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 ai. Baina nalasen ere, asolik ez gara, musua ematen entzonen du bakoitzian. Mailan jarri ezkero aukeran ardoa, denoi piztutzen zaigu artista mordoa, eta erakusteko degunez gogoa, despacitoa ere hemen azkardoa. Ta Josuka hotxarez badauka indarrik, soinu eta guzti naizta ez duen ezer txarrik. Nik hau gaur ikusi dut gaur hemen bakarrik, orain arte ez zeukan mikroan beharrik. Bai, Josuk aldatu du nabarmen nibela, soinua jodu ondo erritmo itzela, kantatuta ere fin gustura horrela, ziur bertsoa ere pentsatu duela. Nalasen ere, asolik ez gara, musua ematen
Baina hau ez da bukatu guretzako hemen, hiru puntuko baten kantatuz ondoen. Josue ez joan inora, zu joan ondoren, asola ez jatzula ea egia den. Baina nanaxen ere, asolik ez jatan, musuan oten ez zonen du bakoitzian. Ai, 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 ai. Baina nanaxen ere, asolik ez jatan, musuan oten ez zonen du bakoitzian. Denok egin ditugu dantzan ariketak, hanka jaso saltua eta osteko bueltak, zer egizango ditu bilarra buketak, bilarra buketak. Hanketan ez daukagu hainbeste apuru, eta naizen dagoen erabat seguru. Guk igual minganean izango ditugu. Kantatzen zabiltzate baju eta txarto, txalo jotzeko ere flako, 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 pinta txarra duzue erromerirako, erromerirako. Egia da, Bidaia egingo den bosgarren martxara, nire bola arian hankatik altxa da, beroketak eginda nikoa dantzara, nikoa dantzara. Kagulen maiak eten bertatik bertara, eta behitu noraino heldu garen jada. Martxa hontan frontoitik aterako gara, aterako gara. Azkenekoak daude lotan eta hilik, gaur argi geratu da eta ez zintzilik. Siesta eginan dela begiak zabalik, begiak zabalik. Egia da, egia da. Ta asko dauzkagunez kantatzeko prestu, naiz eta ez berria igual izan estu. Ahotsa utziko dugu laizter zuen esku, laizter zuen esku. Ez gabiltza kantatzen gura bezain alto, naiz guk estribiloko doinuak
Ez baduzuen aizuek ez kantatu, zuek ez kantatu. Baina hola ikusteak pena ematen du. Benga pixkat luzatuta nagiak kendu. Beraiek ez badatoz hurbil gaitezen gu, hurbil gaitezen gu. Josuni. Zagoak joan ez diren bakarrak, lararai, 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 lararai. Maiondakoak joan ez diren bakarrak. Zerbait janda umea joan da lotara, ez da seinale txarra esnatu ez bada. Lararai, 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 lararai. Ez da seinale txarra esnatu ez bada. Ta joan gabe zure anaiak zekarra, ze joateko zutik ipini beharra. Lararai, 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 lararai. Ze joateko zutik ipini beharra. Begiengatik ez du hainbeste alegin, lasai oian azeren beti dauzka berdin. Lararai, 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 lararai. Lasai oian azeren beti dauzka berdin. Begiak zabaltzeko azte entredoak, horregatik grabatzen dituzte saioak. Lararai, lai, lai, lararai, lai, lai, lararai, larai, lai, lai. Horregatik grabatzen dituzte saioak. Inbiria ideia nola dan askotan, holaxe jarri zaie beñaten besotan. Lararai, larai, lararai, larai, lararai, larai, larai. Holaxe jarri zaie beñaten besotan. Orain erdilo dago neba baina tira, gutxienez goizean puntual etorri da. Lararai, larai, lararai, larai, lararai, larai, larai. Gutxienez goizean puntual etorri da. Baina forman dabiltza normalen antzeko, goizalde ez balego lo leudek eseko. Lararai, lai, lai, lararai, lai, lai, lararai, larai, lai, lai. Goizalde ez balego lo leudek eseko. Ta gazte hoiei dago ikasten hasita, zapia ez erortzeko daukaten taktika. Lararai, larai, lararai, larai, lararai, larai, larai. Zapia ez erortzeko daukaten taktika. Zudanzaria zaraten erako gertu, zein da taktika hori nik ez dut ulertu. Lararai, larai, lararai, larai, lararai, larai, larai. Zein da taktika hori nik ez dut ulertu. Eske Gipuzkoar hauek batere ez dakite, hori ez da taktika, hori da loktite. Lararai, lai, lai, lararai, lai, lai, lararai, larai, lai, lai. Hori ez da taktika, hori da loktite. Zatia erortzen zait lehen bueltan plazan, moñoan eukanean errexagoa zan. Lararai, larai, lararai, larai, lararai, larai, larai. Moñoan eukanean errexagoa zan. Atzekoei ere begiratzen diet, taktikarik ez dute fondoko gazteek. Lararai, larai.
taktikarik ez dute fondoko gazte. Oian hautatu behar da bat edo bestea, ile laburra edo zapiak eustea. Laralai, lai, lai, laralai, lai, lai, laralai, larai, lai, lai. Ile laburra edo zapiak eustea. Pamotzarekin ere dezplanka itzela, nik aukeratzen baitet enpeitzak bezala. Lararai, larai, lararai, larai, lararai, larai, larai. Nik aukeratzen baitet enpeitzak bezala. Bueno ta libre bada hautatzen astean, nik igual hautatzen dut txapela jantzea. Lararai, larai, lararai, larai, lararai, lararai. Nik igual hautatzen dut txapela jantzea. Bale peuki laburra, zesango dotzut nik, baina nik ez dote esan motza dekozunik. Lararai, lai, lai, lararai, lai, lai, lararai, larai, lai, lai. Baina nik ez dute esan motza dekozunik. Bizkaiko esan nahia, nahi nun esatea, Gipuzkoan beste zerbait motza izatea. Lararai, larai, lararai, larai, lararai, larai, larai. Gipuzkoan beste zerbait motza izatea. Argi da motza behintzat gaur ez zaituzu, nik txibatuta azkar harrapatu duzu. Lararai, larai, lararai, larai, lararai, larai, larai. Nik txibatuta azkar harrapatu duzu. Honek segin lezake luzean musutru, egingo apitugu puntu motzen batzuk. Laralai, lai, lai, laralai, lai, lai, laralai, larai, lai, lai. Egingo apitugu puntu motzen batzuk. Bueno, ni abiatu behar naiz presaka, beranduago joan eta gero saka. Gaurko gazteak beti atzetik bultzaka, Gipuzkoa hemendik urrun xamar data. Bueno, urruti dago baina ez hainbeste. guara joaten gara zarri musu eske. Ara joan ez gero geratu zaitezte, ara ere berandu iritsi zaitezte. Egin behar zenuke patxadaren jabe, Baino asko urduri neuzkake alare. Ugabe talde dena ondago ingrabe. ez dira hasiko zu iritsi gabe. Uste dut nik gabe hasiko dirala. Imprescindible zara orduan aibala. Orduan zu daukazu talde bat makala, Imprescindiblea naiz zuekin bezala. Gurekin pasarela behar dizut agertu. tipau ez ote dau joateko gertu. Arrokerik ez dela ezazu ulertu. Zugabe gu ez ginen gaur egongo gertu. Baina lere egin du joateko burla, Nik hori genuke ba egingo sekula. Bideratuta daukak kanporantz brujula. uste dugu bakarrik utzi nahi gaitula. Bakarrik egoteko dira saio batzuk. Nik nahi baduzu hori onartuko dizu. Behintzat
Behintzat azkena urban botakoa duzuzu. Radarreko argazkia dedikatuko du. Horrelatuko da zure memoria. Radarretan hobeda abaia eroria. Baino horrela zaiatet hango ogia. Pertsona guzti jarri dedikatoria. Laster egingo duzu berriz honantz buelta. Hortarako nago nigo gozpeteta. Bada ez bada gordeko txeko karneta. Barakaldo hemendik gertu dago eta. Ez da erreixa gaurko eguna, bertso bakarrean biltzen, umoreatan gogo guztia, ez baita izkigu kabitzen, berriro ere presaka nabil, nere etxera abitzen, iazkoane inbiriakin, ta gogoz gelditu nintzen, niona pozik itzuliko naiz, segizazuen mugitzen. Oiana inbidiz geratu zentan, nik pentsatu dut normala, ni ere nintzen iaz hementan, ohartu naiz berehala, begiro dugun egun honetan. Plazak zapaltzen joan hala, gero badatoz erromeria, ta saio extraofiziala, guk honezkero bukatu dugu, parrandak segidezala. Badakizue joan nintzela, oinaspaldi urrutira, Inglaterrara eta Pauera, eta gero Donostira, hitzaren dantza buelta itzakia, berrikuntza eta movida, gauza on batzuk ez dira aldatu, hormaitzaudete begira, eta aldatu diren apurrak, hobera aldatu dira.